Hauze da, egin behar ez duguna kotxearen erregai kontsumoa murriztu nahi badugu. Saiatu behar duguna da, gidatzeakoan suabe gidatzea, ez? Azelero eta frenazo bruskoak ematen. Semaforo gorrietan gaudenean ere bai. Minutu bat baino gehiago geldiek egon bar baldin bagea, zentzua dauka motora itzaltzea. Aldapan bera eta azeleragailua ukitzen ez badugu, kontsumoa zero da. Egin dezakeguna da, aldapa osoa konsumori gabe jeistea, orduan martxa igual pixkat luzeago batekin. Gidariak aholku hauek praktikan jarrita erregaiaren 15% eta 18 bitartean aurreztu dezake. Errespetuz gidatzen dabela jendiek. Gero da zein egoeratan ikusten zaren, igual presaka basabiz. Alegitzen da, baina batzutan egizu presa dizela eta ebiltzen zagora eta bera eta dozu ondo kontrolatzen, baina bueno. Kotxeko aire girotua ahalik eta gutxien erabiltzea eta gurpilen presioa zaintzeak ere eragina dauka. Gidatze eraginkorraren teknika hauek aplikatuz, kontsumoan aurrezteaz gain CO2 emisioak gutxitu egiten dira, baita istripuak ere. Nahikoa arrazoi aholku hauek kontuan hartzeko. Porque soy bastante de cortar, puñetera manía. Ahora, bueno.